Aurkeztu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez, espero dugu herritarrek, kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta ahalbidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dadin. Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina eta dauden oztopo guzti horiek nolabait saihestea eta gainditzea, espero dugu. Hortik aurrera ere, gainera, usteet merezi duela komentatzea aspaldiko eskakizuna dela, Usansolotarrek egiten dutena, 30 urte bada eskakizun hori planteatu dela, hainbat neurritan eta borondatea ere oso garbi azaldu dutela Usansolotarrek, besteak beste, galdeketa popular bat egin zen, herri galdeketa bat, eta 80% bat, baino gehiagok baietza eman zioten, beraz, zein diren nahiak argi daude, beraz oztopoak dira kendu egin behar direnak bidearen erditik eta espero dugu, hemendik aurrera PSOEk dauka bere teilatuan dago honen, bide honek nola jarraitzen duen eta espero dugu borondate demokratikoaren alde egitea eta Usansolotarren alde egitea kasu honetan.